Lurraldea, lurralde aurreratu da dela Europa mailan eta beraz beharko lukeela bilakaera bizkor bat eduki joera nagusien arabera. Funtsean esango nuke lortu beharra dagoela denon artean. Ez dago enpresa lehiakorrik, langile lehiakorrik gabe, ez dago langile lehiakorrik formazio honi gabe, eta ez dago formazio honik espada ikerketa eta garapen importante bat lurralde horretan bertan nondik gauzak berriak ikasten ditugun eskolek transferitzeko eta enpresetan aplikatzeko. Gehitze bidezko fabrikazioa da fabrikatzeko modu bat, utxetik gehituz sortzen ditugulako piezak. Guk erabiltzen dugu hiru mailatan, lehenengoa eta edatuena dana prototipo bizkorrak egitea. Bigarren erabilera molde beharriko piezak egitea da, orain artean ezin zirenak egin. Hirugarrenik konponketak dira. Azkenik badago beste joera bat eta da geruza ezberdinetako piezak egitea. Zabantailei nagusiena da material gutxi erabiltzen dela, orain artean ezinezko ziren piezak fabrikatzerik badagoela, eta gauza importante bat, oso garestiak eta oso handiak diren pieza batzuk modu errez bat konpontzeko ematen dutena. Gehikuntzazko fabrikazioa teknika irautzailea da gero eta industria sektore gehiagotan. Interesekoa duzu? Laugarren industria irautzarako prest.